antzekoa da euskara goxoa, Espainietatik bihotzera. Nori musu goxoa, goxo-goxoa, bero-beroa, emadazu musua. Guraso elkarteko kidea gara, eta gaur, lehenengo aldiz, antolatu dugu jostailuen truke azoka. Oso gustora gaude parte hartzearekin, ekarritako jostailu gehienak eraman dira dagoeneko, eta oso balorazio positibo egin dute parte hartzaileek eurek ere, eta honek ematen digu pista bat, akaso gaur lehenengo aldiz burutu den truke esperientzia honek, bide luzeagoa ekar dezakela edo. Ekintza honekin oso gustora gelditu gera gaurkoan, eta hemendik aurrera horrelako ekintzak egiteko gogotsu gaude. Hori da.